hemen daude. Lemoatxeko gainean, iparakialeko lubakin, urtean antolatu dira auzolandegi batzuk, 2 astekuak, 20 voluntariokin, eta ikusten ez bezala, lubak honen garriketa egiten nahi dira, bixena-bixenaka. Helburua da, hemengo zirkuitoa, hemen bideo bat dago, hemen txegoran, bisibilego gehatzia hemen trintxera bere garaian induztu zana, 2015-en, 2016 induztu zana, okeraz bana, hobote ikustia eta biztaraztea pixka bat ibiltariri eta mendizaliri. Esan hoi da baina, Hemen auzolandegi hauetan bildu gara estatu mailako erkidego desberdinetako gaztepillo. 8. urtea da ja egiten direla auzolandegi hauek. Helburua da probet esperientziatik, eta formakuntzatik komunidadean eta elkarte desberdinei laguntzea. Azkenean lan sozial bat egitea, Kasu honetan arkeologiakoa, baina beste milaka izan daitezke, Haritz ustoa